Kaixo, nahi! Apa, ebien izimuz, ondo? Onotazo! Oso, ondo egin zan, bai? Ilusioa zuen urtea honetan. Ez da, ez? Unaido gontzako behazengo hartzartzeo hainbat komika lastaketa parteatutakoa okerrezu badago goilegiko bilaungiak eupiletan eta hala. Baina nola satu zuzazu mundu honetara sartzeko gogoa. Bueno, a ber, egizan ni txikitatik gurasokin asko ibili izan du naiz mendin, asko, gehien bat Pirineotan, da hemen ingurune bai, eta, bueno, nahi egizan korrikaitea segula gustatu. Ez segula gustatu korrikaitea egia. Baina, bueno, oin dela 8 bat urte nire burukin pikatu nintzen, a ber, 1 kilometroko lasterketa eta bukatzeko gai izango ote nintzen, eta egizan nire bizitzako lehenengo lasterketa 3 handiak izan zen, 1 kilometroko lasterketa bat. Eta egizan, kompetizioko adrenalina horren gustatu nintziteiten, da gero urtetik urtea pixkanaka, geroz eta serio hartzen jo nintzen, eta gaur arte, azken 8 urte amazkila korrika, eta, ez dakit, noiz arte. Nolako hartzezu egun hori? Nola? Nolako gogartzen duzu lehenengo lastaketa gaitu? Egizan, lehenengo urtea izan da, korrika haste nintzela, enuken entrenatzeko ideik ez, eta oso gutxi entrenatzen, da jo nintzen gehien bat, bukatzeko helburu horrekin. Eta gaina, egizan lasterketa hasieran lagun batekin elkartu nintzen, denun lasterketa oso behakin batea, eta egizan, oroitzapen oso dauket. Azkenen, helmuga iriste utxeia emozioa handia izan zen, eta lagun batekin iriste hori, gondik eta gehiago. Ala, neketsua izango zen, ez? Lehenengo aldi ezan 1 kilometro egiten ditula, eta egizan porruin da bukatu nun, da egun desinte pasa izan ziren, behize nire honea etorri nintzen arte, baina hori entrenatzen juten da baita. Bilago, okontuatuko zinak entrenamendu bakara asko exigitzeu, asko eskatzeu. Klaro, esan dizuten bezala, lehenengo urte zen korrikaiten nula, enekin nola entrenatu, baina, ikusi nuen pixkat ibilezkeo, gai nintzela, 1 kilometro iteko, eta mendin 10-15 ordu ibiltzeko, eta horren urten, lasterketetan jarraitzera bakirun, eta jo nintzen urtetik urtea pixkanaka, nire entrenamenduk egokitzen, hobetzen jo nintzen, eta horrek ero azkenen bere frutu ematen da baita. Zer deskubritu dezu korrikari esker? Gauza asko, alde batetik jende asko ezagutu dut, leku zoragarri asko ezagutu ditut, eta baita ikasi epe luze batea, esfortzu bat mantenduz, denbora epe luze baten esfortzu bat mantenduz, helburu handike betetzea posible dela. Azkenen hasiera baten dauzkezun helburu oso zailak bezala ikusten dituzu, baina esfortzu egin eta konstante izaten, azken ametxoek egi bihurtzen dira baita, askotan. Unaino galdera da, zu aixezina goiageko bi handiak egiten, eragezen batutez emertzen ditu hori bakarrik, baina gero eumiletak aixezina nabaritu zenu aldaketa edo transiziorik edo. Egi esan nik korrika hasi aurretik, ja 1.000 noken burun. Niretzako jazan urrutiko ametsoa bezala 1.000 bukatze hori, azkenen herri nintzen lasterketa da, 168 kilometroko lasterketa da, eta hasi garden, erokeri bat iruditzen ziteten olako lasterketa bat ditea, eta nik beti burun nuken, egun baten 1.000 ikeko ilusio hori. Eta azkenen, zuk esan ez zuen bezala, lehenengo urten, korrika hasi nintzen lehenengo urte hortan, jebiatxe inun, 3 handiak eta jebiatxe inditun, gero beste urte baten beste lasterketa batzuk egin baita, eta gero ja, 3. urte korrikan namakila, 1.000 sartu nintzen, eta niretzako da, 1.000 da, sekula egin lasterketa politena, emozio politenak eman dizkitenak, eta 4 urtez jarraien inun 1.000, eta egizan oroitzapen oso zona dauzket, 1.000-etaz. Ez dut
denboa eman irakurtzeko gehiagi, baina suposatzen dut, eta oker bat nago esan, baina zergamaritzeko gehiago egingo zenitula, Bai, egizan behin bakarrik parte hartu dut, azken oso zaila dosala lortzea, eta 2006an lortu duen dosala, justo urte hartan izan zen 1.000 barrun lehenengo urtea, eta neon nio. Bai, 1.000en zentratuta neon, azken entrenamentu luzek egiten ditu 1.000 prestatzeko, eta, bueno, azkeneko momentu lortu duen dosala bat, eta gehi prestatu gabe, espezifikoki prestatu gabe parte hartu nuen. Eta egizan zehama da, baina urte hartan euri asko dintzon, notza asko, jende asko hipotermikin erretiratu zen. Eta nik erorketa bat izan nuen, eta bueno, bukatzea lortu nuen, baina enun oso gustora egin lasterketa, eta egunen baten gustatuko litzaidak behize parte hartzea, baina egizan lasterketa oso garrantzitsua da, eta oso politia da, bai ikusteko eta bai egiteko. Eta, bueno, egizan generalen oroitzapen hona dauket. Fuego hace siguiente, o sea, goiako bia zerrako eugilako, zerremaz dizute, edo zebalogue aportatu dizkizute, komentatu ditugun lasterketa hauek. Asko, azkenen erakutsi dute, konstante izaten, helburu handik lortzeko gai gehala, eta gehien bat hori erakutsi dute, eta bueno, azkenen zergatik ebili nahizien gehien bat lasterketa luze horietan, esan izuten bezala nahiz korrikan sekula ebili, orduan nahiz korrikalari azkarra, asfalto horren nahiz korrika ibiltzen, eta lasterketa motxago, igual ez dauzkit horren gustoko, nahiago ditutelako lasterketa luzego, beti mendin ordu asko ibiltzea ohitutan hau, eta horretik gustatu izan zaizkite lasterketa horren luzek. Nahi beti atentzioa dutzei eta preokupazio pizka jendeak esatzei, zu ez doaz korrika, baina preokupatu eta honegatik da. Lasterketa bat zortzi edo ordu gehiagoa. Izan daiteke, adibidez meniak amabiolukoa eta gero ordu horietan sentsazio pila bat gauzako zakizu burutik gopurtzatu nola kudeatzea momentu horiek korrika egiten zaudenean. Nahi egizan ikaragarri gustatzen zait, bai, 1.000ekin adibidez, beti lasterketa bukatu ezkero 20 ordutik gorako lasterketa da. Irabazleko 22-23 ordu bitien ditu, orduan pentsa 20 ordutik gora, momentu gehientsunak bakarrik pasatzen dituzu, eta nahi izan kriston pila gustatzen zait, porque, bueno, azkenen egia sensazio ezberdin asko pasatzen dituzula, momentu batzutan oso ondo, beste momentu askotan pixkate joialdik etortzen dira eta nekatuta, edo triste, edo bukatzeko gogin egotentzea, baina beti ematen diozu buelta, momentu txarroi beti ematen zaie buelta, eta azkenen hortan kontzentratu gara dugu, gaizkizu atzeren, pentsatu beti buelta emango duzula, eta momentu honak etorriko dela. Eta, azkenen gaue baita askotan luz egiten da, baina, inbar da, beti momenturo nola zuatzen ikusi, eta beti helburu txikiago jartzen. Porque hasieratik ja helmugan pentsatzen hasten bazea gaizki. Ibarezu, urrengo 10-15 kilometro ibidatu, eta pixkanaka helburu txiki jarri, eta horiek betez, azkenen helburu handie lortu dezakezu. Zei esango zenuke dela zure helburua korrika munduan? Egizan pasaitut urte desente, 1.000-en pentsatzen, 4 urte jarri egin dut 1.000-ak, eta pandemia horretik justo, lasterketa oso politu bat egin nun, eta azkenen pixkate etapa bat bukatutza bezala eman nun, ja neuken 1.000-en pixkat jarraitzeko intentzio handik egizan, eta azkeneko 2 urte hauetan pandemia egin da bat abestekin, ez nahiz lasterketetan gehiagik ibili. Eta baintxe bertan baita, nabil pixkat behize helburu eta motivazio berrin bila.
Izan, porque azkenek urtetan gehien bat 1.000 izan da, baina oantxe bertan ez daukete helburu zehatzik ez da. Oain entrenatzeko denbora gutxixo dauket, eta bueno, oain beste lasterketa mota batzuk dauzket buru, baina oandik ez dauket, leheno 1.000 egin izan motivazioa ez dauket oantxe bertan egizan. Nola zaude urte horretan suposatzen dut garen arabera, lasterketaren arabera, exigetziaren arabera, baina orokorrean nola dago unai lasterketaren urte horretan. Bueno, lasterketaren irteetan beti dutentza gogotxu, baita lasterketan arabera, azken urten zer igual lasterketa asko egiten dituzu, baina batzuk dire helburu zehatzak eta beste batzuk izaten dira lasterketa txikigok, helburu handik prestatzeko. Orduan, lasterketa txikigotan lasai egotentzea eta helburu handi dienen beti aurreko aste hortan beti egotentzea nervioso, gogotxu hasteko, azken basetuzulako hilabete asko, ordu asko entrenatzen mendin, eta beti zare nervioso, ondo engotezean, baita pentsatzen ze jan lasterketan zehar, batez lasterketa luze horietan baita elikadura oso garrantzitsua da. Beti konstantemente jaten da, eaten edo marrezu, eta orduan garrantzitsua da beti gauz horiek ez zaintzea baita. Orduan lasterketa horretik baita pixket dagoetena kontutan izan marrezu baita, nun jamarrezun, zenbat, eta hori dena zein du imarra baita, gero gorputzek erantzuteko. Entrenamenduetan ere asko entolatu behartzea, ez? Bai, azkenen lasterketa luze hori egiteko, gorputze lankarga hundi hori eta ohituta emarra dauke. Pentsatzen dut lasterketa motxa egiteko, denbora gutxixokin nahikoa dela. Baina ja 1 kilometrotik gorako lasterketetan parte hartzeko eta pixkat rendimendu ona eman nahi badezu, bai eskatzen dizu astero konstante izatea, eta aurreko 4-6 hilabetetan, karga importantea eramatea astero, eta azkenen konstante izatea oso garrantzitsua da, bai. Beti Euskal Herriak lasterketak edo ateratzea. Gehien bat Euskal Herri ingurun bai, baina gero Pirinioetan lasterketa esintin ditut, Alpetan egin dut baita bakarremato beste, eta atzerrine bai, indauzkete lasterketa gutxi batzuk baita ere. Olako bidaiak ere abera esagarriak izango ja, ez? Bai, noski, azkenen hemen etxingurun nik uste Euskal Herriak dauzko mendik korrikaiteko erabat aproposa diela. Azkenen, mendik egoki korrikaiteko tala, eta Pirinioetan adibidez, mendi ondigo harritxuk, eta nirean korrikaitetzen duela horren beste gustatzen, baina baita partu hartu izanetan golekutan, azken beste paisaia batzuk ikusten dituzulako, jende berri ezagutzen duzulako, eta atzerria juteko aukera bali maguzu, betire oso aberesgarri baita. Azkenen jendea ezagutu, beste jende bat ikuspuntu ezagutzen duzu, beste jendeek nola entrenatzen duen ikasten duzu, eta beste leku batzuk ezagutzea ere betire positiboa. Eta gaina ez dakazu angomendiaren ezagutz berdina emengoa bezala, emengoa ezagutzen dituzu beste urtetan ibili bezala, hori ere nabarituko duzu. Azken, 1.000 herriko lasterketa izan da, gu igual horre bentaja txikioa daukegu azken herri inguruko mendik eta ondo ezagutzen ditugulako, eta lasterketan pixkate gure alde jokatzen du igual horrek, baina aterria juten zanen, ez duzu gango mendik eta ziluz ezagutzen, baina juna horretik baita ikusten dugu azkenen lasterketan perfile nolakoa da, ze aldapa dauden, ze mendigotzen dien, lasterketa ere pixkata aztertu garra dugu, horren arabera entrenatzeko. Azkenen lasterketa bat ondo prestatu nahi badezu baita, entrenamentuk lasterketa horri bideratuta inberra daude. Zer eta mendia zuretzat? Mendia eretzako izan da, munduntan dago beziko bena. Egizan txikitatik jo naiz gurasok egin nahitekin batez mendia, eta beti eman diote jarraipena. Azkenen gero, gurasok egin, pixkate mendia jute zutzin duen lagunek ejuten hasi nintzen baita ere, eta askotan bakarrik juten naiz, eta nik beti behar dut bai hasten zehar mendia juteko tartetxon bat,
netzako denbora hartzeko, eta tartekare asteburuetan Pirineotara eskapatxo bat ditia gustatzen zait, azkenen netzako hori beharrezkoa. Korrika beno ikusi leu amatista utza zehala, oso korrikalari ona mendizalea, korrikalaria dena, baina giolaz aparte zerbait eginda edukiko duzu ikasketaren bat edo. Bueno, bere garaien batxilergoa bukatu eta ingeniaritza ikasten hasi nintzen, baina urtebete egin da gero utzi nun. Eta gero mekanizazioeko modulo bat egin nun, eta hori nire ikasketak egin. Eta, antxe bertan dauketen lanak inda oso guztan nabil, eta horrek denbora ematen dit baita mendia juteko, eta entrenatzeko, eta familiekin egoteko. Komentatu duguna, txanaka ibiltzea, ze hona da. Egizan, nik 3 errelautan egin eta egizan oso guztan nabil. Nik ez duke, momentu honetan, ez nuke hori aldatu nahiko. Azkenen 3 errelauta ibiltzek, ematen dite goizetan mendia juteko aukera, eta niretzako denbora pixkat izateko denbora ematen dit baita. Zer musika entzuten duzu? Azkenan musika gutxixo entzuten dut, baina gaztetan dagoa rocka eta metalare bai, eta euskal musika eta internazionale bai, pixkatanetik entzuten dut, baina gehien bat rocka eta metal musikare bai. Kontzertuetara jute zinen edo jute zea? Oain gila gutxixo, baina bai, gaztetan asko juten ginen, bai, asteburun ikusten kontzertu bat beste, txingurun o kanpone bai, eta leheno garai baten asko juten ginen kontzertu da bai. Gizakia ezaga, korrikalaria zapata eta eskerak, baina zuke kezkak edukiko dituzu, zentzu izan daitezke loak egiten izutek. Horiek. Egizan, haintxe bertan ume txiki bat dauket, 2 urteko ume txiki bat, alaba dauket, 2 urteko alaba dauket, eta haintxe bertan egizan ere denbora gehiena behan pentsatzen pasatzen dut, baina bestela mundu nahi behiatuta egizan, batzutan pentsatzen dut, ze izan gotean gure inguru honetaz hemendik 50 urtea, geroz eta gehiago eraikitzen ari gara, etxe gehiago, errepide gehiago, eta geroz eta nik etxe inguru mentzen, geroz eta belardi gutxiago ikusten dut, eta horrek asko kezkatzen nago baita, ez dakit, hemendik 50 urtea mendi garbik o belardik izango duen etxetik gertu. Eta horrek egizan asko kezkatzen da, natura, mantentze hori nik uste oso garrantzitsua izan beharko litzekela. Etorkizunea behi da. Baina mendiaz gain beste zaletasun batzuk edukiko dituzu. Egizan, doain denbora gutxi daukete egizan da, denbora dana mendin igarotzea gustatzen zait. Korrikak denbora asko kentzen dit, baina bestela korrikataz aparte dauzketen zaletasun gehienak mendin ni baita. Bizikletan ibiltzea mendin, edo eskalatzea, edo eskiatzea, baina danak mendin dira. Badakitzetak azudalako bola magikoek edo balima duzu egakutsi mesedez, baina zeunago edakazula. Baina nola ikusten duzu zure burua hemenik 5-6 edo 7 urtea. Nik egizan, oantxe bezala ikusten eta oantxe 2 urteko alaba dauket, oantxe bertan nire ilusioa beha azten ikustea da, denbora, alik eta denbora egin mendin pasatzea, eta nire ilusioa hemendik 5 urtea berdin jarraitzea, eta nire ilusioa beti izaten dut, jubilaoetakon, alik eta denbora egin mendin jarraitzen egotea dela, nire azken bizitzako ilusioa hori mendin ibiltzea eta Pirineoetan bada askoz hobeto. Mila esker etortzea gati benetan. Zuri horieni? Mila leku diagoago gure ikusi lehi. Bai. Agur! Ero arte!
Aio!